Amorebieta Etxanoko San Antonio auzoan gagoz, hemen gagoz 6-4 errepidea pasatzen da gure ondotik, eta hemen gagoz gaur zabaldu edo gaur inauguratu barri dugun pasalela hemen nire atzean ikusten dozue. Hau adibide ona da ikusteko askotan obrak dauken eragina eta garrantzia ez dela bakarrik euren kostuan eta euren dirutan neurtzen, ez? Baizik eta eurek obra honek, azpiegitura honek zer suposatuko dauen hemen auzo honetan bizi diren herritarrentzat. Euren segurtasunari begira, baita poligonora lanera joaten direna edo baita hor dagoen Orue erresidentziara bizitan doazen pertsonen segurtasuna. Hain zuzen be ikusten dozue, pasarela honek zuzenean lotuko dauela Bizkaibusen geltokiekin eta horrek nabarmen hobetuko dau hemen oinezkoen eta irisgarritasuna eta batez be segurtasuna. Kontutan hartuta hemetik nazional 6-4 honetatik 20.000 inguru auto pasatzen direla egunero. Hori zuzeneko eragin positiboa bertako auzotarrentzako, baina bebai kontestualizatu behar dugu baita Durangalde osoan 6-4 errepide honetan Zornotz Amorebietan hasi eta Ermuraino legegintzaldi honetan egiten joan izan garen hobekuntzetan. Hain zuzen be, hobekuntza horrek be badauke helburua kotxeak astiroago joan daitezan, horrek segurtasuna handitzen dau bai bizikleta edo oinezkoentzako eta beste ekintza nagusi bat izango da eta izaten ari da, hain zuzen be, trafiko astun horrek herrien erdigunetatik ataratzea. Eta ja, apurtxo bat, kontestua zabaltzen badugu, goaiak ja, Bizkaia mailan proiektatuta daukagu zen beste ekintzetara, ez? Egiten dugu aktuazio txikiak, baina eragin nabarmen eta oso positiboa daukenak, eta egiten dugu bebai infrastruktura garrantzitsuak, ez? Eta hori da, legegintzaldi honetarako jarri dugu, gure buruari jarri dutzauen helburu nagusitariko bat. Badakizue, Ibai Azpiko tunelaren obra, horrekin jarraitzen dugula, hori egitera goazela, eta horrekin batera beste obra tamainuz txikiagoak, baina jendearentzako oso garrantzitsuan direnak, hain zuzen be, helburua daukielako, trafiko astunak, molestiak eta arriskuak erdigunetatik atara, eta hemen ikusten dozuen San Antonoko pasarela hau, edo adibidez, Plentzian proiektatuta daukagun txipion egingo dugun rotonda hori, edo adibidez, Markinan egiteraren saiez bidea edo Ermukoa bera, eskualdean oso urri joan barik dira adibide oso argiak, ez? Joan behar gara, gauza azpiegitura aldetik azpiegitura handiak eta azpiegitura txikia, baina danak gure herritarren segurtasuna hobetzeko, mugikortasuna hobetzeko eta hori da azken baten aldunditik bilatzen dugun helburua. Bueno, pues en primer lugar agradecer a la Diputación Foral de Vizcaya la apuesta por Amorebieta Etxano y por San Antonio concretamente. Hace ya tiempo, esta es una demanda histórica de Amorebieta Etxano, el poder unir la parte derecha e izquierda de la Nacional 634, que como bien sabéis tiene la densidad de tráfico es muy alta, y a nosotros nos permite unir usos, el uso residencial, el uso de las empresas que tenemos en el polígono Invisa y también las visitas a la residencia Orue por parte de las vecinas y vecinos de Amorebieta Etxano. Así que eskerrik asko a la Diputación por este gran proyecto que es fundamental para Amorebieta Etxano, para la movilidad y la conectividad dentro de Amorebieta Etxano.